Gerra aurretik artearen giroa Bilbon oso indartsua zen. Asociación de Artistas Vascos artista veteranoak eta sortu berria zen Union Arteko kideak oso solidarioak, konprometituak eta kolaboratzaileak ziren, baina gerra iritsi eta dena zeharo aldatu zen. Baina dena gelditu ote zen, az gaitezen hasieratik. Bizitza artistikoa jarraitzezun, hori da guretzat harrigarria, ez gu pentsatzen dugu gerrak dana gelditu zuela, eta ez da horrela, ez? Artista jarraitu zuten erakusketak antolatzen, Asociación de Artistas Vascosek antolatu itezituen erakusketak, Union Artek ere bai, eta gero daude baita ere horrelako erakusketa benefikoak, umezurtzen aldeko dirua biltzeko, edo horrelako gauzak, ez? Eta nik usten dut horre ere, badaudela pixkat, Bilbok jarraitzezun bizitzen, naiz eta momentu batzuetan bombardeatu itezuten, ez? Orduan artistak jarraitzen zuten erakusten beraien lanak, gutxi gorabeherago normaltasun batean bizitzen aleginak egiten zituzten, horrek ez du esan nahi normal bizizianik, ez? Baina bai, badago alegin bat horretarako. Ze izen nabarmentzen dira Bilbon, Aurelio Arteta, Antonio Gezala, Alberto eta Jose Arrue eta beste gazteago batzuk, ala nola Quintin de la Torre, Lucarini, Urrutia, Urzelai, ala Aranoa. Gerrak bere karrerak geldiarazi zituen. Erbestea, heriotza, ala gartzela izan ziren euren patuak. Antonio Gezalaren historia da mingarrienetariko bat. Ikusten da eta adibide tristenetako bat da Antonio Gezalarena, ez da? Pertsona bat, artista bat oso aktibo izan dana eta oso konprometitu da egon dana Asociación de Artistas Vascoserekin, adibidez bere zuzendaria izan zen urtetan, gerra iristen danean ihes egiten du, baina bueltatzen da oso goiz eta erabakitzen du Bilbon gelditzia, baina arteai utzi zion ziaro. Osa, ez zuen berriz ere eserrein artearekin harremana zeukana, ez? Zeiluak bildumatzea dedikatu zen, bere bizitza guztian, eta isilik egon zen bere bizitza guztian, ezta? Da nik usten dut, adibidirek tristenetako bat, barne exilio bat edo aukeratu zuen, eta gelditu zen Bilbon, baino isilik. Gerrak eragin handia izan zuen artista bilbotarren lanetan. Adibide argia, Aurelio Artetaren kasua da. Azkao kalean bizi izan zen margolariak gerra erabili zuen inspirazio moduan hainbat lanetan. Gerra azaltzen da gaietan. 3 zatiz osatutako kuadro bat, triptiko bada, eta triptiko horretan azaltzen da gerraren gordintasuna. Azaltzen da nola ihes egin baino gehiago, nola despeditzen duten emakumeak giza semeak gerrara dijoazelako, gero azaltzen da gerra estena bat, oda miliziano bat edo gudari bat, hobeto esan da, azaltzen da bombardeo bat jasaten, eta beste aldetik azaltzen da hildako emakume bat, eta hildako emakume horrek dauka ume bat, ez? Amatasunarena. Gernikan ere azaltzen da gai hori, azaltzen da Artetaren kuadroan ere.